Egitasmoa komikia da eta bere izena andantza da. Musikaren ingurukoa izatea. Eta pausoz pauso eta poliki-poliki, azkenean izenburu hori etorri zitzaidan, hain zuzen ere hemen bertan Andatza mendia dagoelako. Azken batean andantza, nire kasuan behintzat ikusten dut zubi bat bezalaxe. Hain zuzen ere hemen Usurbilen, herrioak, Oria ibaiak alegia, dauka garrantzia handia eta zubiek ere bai. Orduan komikiak konturatu naiz dela zubi bat. Zubi horrek ditu hiru zutabe, ondarea, bestetik bizipenak eta azkenik oroitzapenak. Eta era berean, zubi horretan ikusten dut alde batetik dagoela sortzailea eta zubiaren bestaldean dago irakurlea. Orduan hor ikusten dut badagoela halako elkarrizketa bat. Alde batetik legoke sortzailea, bere mezuarekin, bere bizipenekin, bere komunikatzeko eta adierazteko grinarekin, eta zubiaren bestaldean legoke ikusle edo irakurlea. Eta erdian, ibaia dena edo herrioa dena komikia litzateke. Hola ikusten dut, hain zuzen ere egitasmoa. Parte hartzen dugu bat egiten deulako ekimen honen helburuarekin, ezta? Eta helburua udalbiltzatikan proiektua aurkeztu zutenean esandakoa da. Euskara hutsean egindako artea eta kulturaren sormena, ekoizpena eta hedapena sustatuko dituen zirkuito nazionala da. Bat egiten dugu hitz guzti horiekin, beraz nola ez gu Usurbil bezala hor egon behar genuen. Eta bagaude.